Ekitaldi honetan, Jurretaren marka azpimarratu nahi dugu. Ilusioz eta gogoz etorkizunari begiratzen dion herria irudikatuz. Era berean, Jurretako lehenengo gestora osatu zuten 13 pertsonak ere gogora ekarri eta omendu nahi ditugu. Eurek osatu zutelako lehenengo udala desanexioaren ostean. Bide beretik, aurreko garaietan euren lana eta esfortzua jarri zutenak ere oroitu nahi ditugu. Hau da, une hau heldu ahal izateko euren ekarpen txikia ero handia jarri zuten guztia. Bai eta, udala eratutakoan gure zinegotziak izan zirenak eta direnak, eta nola ez gure lehenengo alkatea. Pertsona horien guztien lanari esker dugu gaur egungo Jurreta gure eskura. Lehenengo eta behin, eskerrak eman gure deutzuedaz, Jurreta desanexionatu eta berri hobe, udalerri burujabe eratuz izanaren 20. urteurrena ospatzeko prestatu dozuen ekitaldi gozo honetara gonbidatu izan nozuelako. Egia esan, izaera hori ez eban zertan galdu behar izan 1927 urtean, eta ez naz lusatuko gaur lako egunean protagonista Jurretako herritarrek izan behar dozuelako. Ondotzu dakizuenez, eta seguro nago Jon Irazabalek horretan sakonduko dagoela Jurretako historiari buruz, nire ostean egingo dauenean, 1983 urteko martiaren 30ean Durangoko udalak eskabidea aurkeztu eban batzar nagusietan desanexioarako tramiteak hasi eitezan lurralde antolakuntzarako batzordean. Eskerrik asko gaurko jaialdi ekitaldira gonbidetiarren. Desanexioa herritarren gurari bat izan zen, 1926-tik bizirik iran ebana, harik eta 1989an lortu arte. Gu bitartekari batzuk izan ginen. 1926an legalidad vigente kontuan izanik anexionatu eben Durangoaz, baina Jurretarren gehiengoaren gogoaren kontra. Azken urteotan be, legalidad vigentea kontuan hartuta herritar ordezkari izan zeitekezan batzuk udaletik kanpo dagoz. Baina posten gara Inaki, posten gara Kate jauna, gaurko honetan batasuneko kide ilegalobek gonbidatu dozuzalako. Badakizu, zuzeu be lege gizuna izanik, badakizu justizia eta legalidad vigentea batzuetan ez datozela bat. Badakizu Inaki, badakizu alkate jauna, Jurreta gure herria eta Euskal Herria gure aberriaren alde eguneroko lan isil eta xuneetan ekiteko prest gaituzula. Honegatik, guri eskainitako sari opari hau, gaur be Jurreta herri honen alde udaletik lanean jarraitzeko tagozen gure ordezkarientzat izango da. Mari Pilar Mintegia, Amaia Zarrabitia eta Mikel Aiarzagunerentzat.